Esaten da pertsona bat ongi ezagutzen dela bidaiatzen berarekin. Hori izan daiteke, baina pertsona bat ongi ezagutzeko bere etxera joan behar da, goxo. Horregatik, Amasai aurpegi ezagunekin egin dugu bidai txiki bat, Nafarroan barna. Haien etxera hurbildu gara, haien herrira, egunerokoan murgiltzeko, formaltasunik gabe. Atal bakoitza leiho bat da, hortik pasako gara, noski, eta ikusiko dugu nor dagoen atzean. Ongi etorri, Nafaran hitzera. Amore. Egunon, eneko zer moduz? Egunon, bihotzan gitazu. Ongi, begira, iritsi berri gara burlatara. Ah, bale. Pues nik esatu kafea, nahi duzu eskatzea? Ederki, orain Venga, iritsiko naiz. Bale, orai arte, musu. Orain arte, agur. Jaja, marikon, beti berdin ke horror. Ez naiz izango, inoiz zuen payaso. Neska katxarro, bere buru azarro. Ni neu naiz orain, ez nago inoren zain. Kaixo. Cariña. Egunon. Zer modu? Saluto. Ja, total. Zer moduz? Ba, hementxe, guzkitan. Gustora eguzkitan. Hori bai. Eguzkia da filosofia da. Total. Gainera, inbeste urita gero, eskertzen dut pila bat. Bai, eta gainera gaude esan behar dut zure auzoan, ez zure herrian. Herrian, Hori da, burlatan. Burlatan. Zu hemen jaio, ez? Bai, hemen jaio nintzen. Hemen egon nintzen 18 urte bete arte, gero unibertsitatera, eta gero buelta. Egia da, ni denbora askotan, ez nuela hona itzulin nahi ere, zen como, ni hemen dio nahi dut, en plan, Bai. zerbait berria, zerbait ezberdina, eta azkenan herri guztitan bezala, hemen ikasten dugunan institutoa, eta badakizu, no, en plan, eta disidenteak garen nintzat, ez da errexena, no. Orduan zen, como, paso total, no seke. Baina gero ikusi dut aldaketa handi bat egon dela herrian, egin dugula herrian, eta egiten ari garela herrian, eta ez gaude queer asko. Bai, burlatan? Bai, ez dirudi, baina bai, gaude. Ikusi duzu kronologia hau. Bai, a ber, egia esan nire ustez beti egon gara. Osea, porque queer garenak beti izan gara queerrak eta beti egon gara, ez? Baina uste dut, gero eta gehiago elkartu garela eta herriari erakutsi diogula nor garen eta hemen gaudela, ez? Horren adibide argia dugu Lumak Travesti Fest, urtero egiten dugula hemen jaialdi travestia, eta hori hemen herrian egitea da como oso fuertea, eske bada, osea, nik ez nuen inoiz imaginatuko hemen egingo genuenik. Orduan, bai, ikusi dut nola aldatu den, nola jende gehiago atera den, nola hasi den jendea hemen, boge egiten, edo nola jendeak ikasten duenean, FP bat, edo lo que sea, eta etortzen dira konoz lukazos, egu txikikazteak ginean ez genituen jantzten olako lukazoak, eta hile batzuk, eta makillajea, eta zazkalak, eta no seke, eta da como, ai, Bazen garaia. Ze maravilla. Gero esaten dute gazteria nola datorren eta no seke, eta dena delako, eta izan daiteke, baino, gero ikusten dituzu, pertsona hauek zoragarriak, unas boilleras tremendas, rapadas, eta no seke, eta dira zoragarriak, eta dira bueno, pero eske hau da behar genuena, eske hau da nahi dudana. Ze, klaro, esan dugu lehenago, hemen eseri garenean, terrazan, ondo daude eskola pilo bat, hemen ikusten dira, ez? Mai ezberdinetakoak, ez? Zuk hemen ikasi duzu. Bai. Nola izan zen hemen ikastea, hemen aztea, hemen bizitza deskubritzea? Pues egia esan terriblea, osea... Hemen espero erantzun hau. A ber, bai, osea, ni beti izan naiz oso marikita, gainera izan naiz oso lodia, orduan, izan da como beti, no, pues, la rara, ezberdina, marikoia, lodia, orduan ez dut bereziki ongi pasa. Ez dakit, ez da konparatzearen, ez dut ere super gaizki ez dakit, no se, baina, bueno, ongi ez dut pasa. Ez txikitan, ez nera bezaroan. Zorionez beti sortu nire burbuia, ez? Eta beti bizizan naiz nire burbuia eta nire gays and girlsekin, eta ongi ez modu como irekian, baina bai haiekin. Eta gero niri, ez dut internetak salbatu ninduela. Ni interneten bidez ezagutu nituen nire lagunak, nire orain direnak nire betiko lagunak, eta internetak eman dit hori, nire zelako jende ezagutzeko aukera. Zer kontsumitzen zenuen interneten? YouTube, Twitter, Instagram eta holakoetan, eta horazten zara como jendea ezagutzen, gainera hurbileko jendea, ez? Baina berriz ere, igual beren herrietan edo, hain beren espazioa aurkitzen ez zuten pertsonak.
Eta hola, joan gara jende ezagutzen eta gure burbuia sortzen. Eta esango zenuke garai hortan hasi zinera baita ere zure pertsonaia sortzen? Ez hainbeste, igual bai, ni hori zen ez ongi batxieren gonean ezagutu nola Divine, eta nire bizitza aldatu zen betirako. Eskera fascinantea pertsona hori, nik hasieran da como que ez nuen ulertzen, ez zidan gustatzen inkluso, baina zen como istripu bat ikustean, ezin duzu begiratzeari utzi. Horren zen como, nik zergatik nagoen usiloteka pertsona horrekin, eta da, porque eskera fascinantea bere filosofia, bere mezua, bere dena. Orduan, nire torren como oso, ez dakit nola esan, oso espazio super heteronormatibo batetik, eta batean pues Divine edo beste referente batzuk ezagutzea izan zen como askatzailea. Eta orain nik hori nahi nuen, eguneko egunean. Baina gogoratzen dut gainera, esaten nuela, nik irusten zezkit travestiak ikusteko, baina como bakarrik ikusteko eta ja, ez. Baina ja, berez banekien zerbait piztu zela. Eta orduan ja joan itzenean Gasteizera ikastera, zen ez dena berria eta hiri handi, hiri handia, Gasteiz, no? Baina ditzaten hiri handia eta dena, hori hasi nintzen ja makillajerekin, pelukak, no seke, eta experimentatzen. Gero murgilduko gehiago honen inguruan. Gaur etorri gara hemen kafetxoa hartzeko zurekin, berez segituko zaitugu zure egunerokon. Hartu zu kafea soja esneakin. Bai. Eta esan diazu oso gozoa dela soja. Bai. Ez dut ergatik edaten, edatut soja esnea ze behi esnea edaten, ez zait ordinariez bat, gaur egun, behi bat, ezako, utzi bakean, behia. Bai, ni vegeta naiz eta saiatzen naiz alik eta veganoen bizitzen, eta esnearekin ez dut inoguarazorik egia esan. Ez dago bat ere ona, behi esnea. Uste duzu adibidez, aldaketa guzti horiek ematen du hasieran ez dutela inongo loturari gaien artean, lehen esan duzu ez? Hemen orain herrian dauzkagu, queer komunitatea handiagoa, disidenteak, harinez lotura bat egiten, orain veganoa izatea, aldarikapen guzti horiek daukate haien artean loturaren bat? Total, eguneko egunean. Ez ez borroka guztiak daude erlazionatutak eta borroka guztiak behar dute elkarlan bat, ez, helburu bat lortzeko. Eta horren nire ustez, feminismoa, antiespezismoa, antiarrazismoa, eske denak elkarrekin doaz. Eta nire ustez da, hor ja guztiok egin marko genuken hausnarketa bat, aurrera pauso batzuk, eta gero bakoitzak alduen heinean edo eroso egiten zaion heinean. Bueno, eroso ez dakiz, eroso ez da beti eroso. Orduan da ere, ez dut zertan sinesten duzu, edo... Eta zertara inoz zaude prest egiteko. Bakoitzak berearek. Bira, oso ongi. Nahi bozu orain bukatuko dugu kafea, gozatuko dugu. Naiz. Hori da, eta ibiliko gara. Maravilla. Bueno, Eneko, lehen esan duzu Gasteizera joan zinela ikastera, zer ikasi zenuen? Itzulpengintza. Ni bezala. Bai? Oh my god! Hemen bi itzultzaile gara. Bai, bueno, ni titulua daukat, jazta. Aski. Bai. Eta gustatu zitzaizun? Ez bereziki egia esan. Osak, itzulpenak egitea bai, baina gero itzulpengintzaren mundua, ez zitzaren bat ere gustatu. Oso lehiakorra, bueno, dena bezala ez, baina ez dugu ni oso gustora egia esan. Ni uste sartu nintzela ere pixka bat inertziagatik, Ni betiarik izan ez artista eta banekin artista izan nahi nuela, baina, karo, artista, ez dakit, arte ikastea eta hori duen niretzat ikusten. Beti dago presio hau ez de lana eduki behar duzu eta no seke, eta dan, marike guztiak garen ez onak ingelesen, esan nuen, pues venga, itzulpengintza. Baina berez nuen ez bokaziorik, ez gustorik ez deus. Horren gero utzi nahi izan nuen, baina neramak erraten zidan en plan, eski ja 3. urtean ja bukatu ez, eta bukatu nuen. Dena dela, bai, ingelesak segitzen du izaten presentzia handia zure bizitzan. Bai, gero ginoen kapa, eta gero izan nintzen ingeles irakaslea. Eta gustuko duzu? Bai, kriston pila. Nerabekin lan egitea me encanta. Konbentzitu beharko nauzu, ez diot aurkitzen graziari. A ber, gutxi egon nintzen, eta uste hori dela klabea, porque bakarrik egon nintzen 2 urte klasak ematen, eta ni oso gustera egon nintzen egia esan. Zer, nire gustatzen zait izatea niretzat garantzitsuak izan ziren irakasle horiek izan zirena, ez? Bai. Osea, queer pertsonontzat, baude irakasle berezi batzuk, eta como,
ematen digutena como bizitza hori, sabes? En plan, eta inspiratzen gaituztenak, edo laguntzen gaituztenak, edo dena delakoa, pues nik ere hori izan nahi nuen. Orduan esango zenuke, gehien gustuko duzuna igual da pedagogia hori, ez? Bai. Pedagogia eta, pues uste dut badela garaia ere, bueno, beti danik egon dira, ez? Baina kuir irakasleak ere goteko hor, sabes? Eta como gure espazioa, hor jartzen, ez? Eta gero gaudenean klasean, pues tizetero hauek, como que si, no sé qué, oso mutillak, oso marikoa, no sé qué, ba naiz. Eta, niko gogoan daukat irakasle bat behin iritsi zera eta zen zuen, bueno, pum, ni ez dakit zer naiz, no sé qué, lesbiana naiz, eta ez ditut klasean onartuko, ez eraso homofoborik, eta ni plan. Hori esan zuen, klasea? Eta niretu nintzen, en plan, ai, pero esta maravilla, baina nire izan daiteke hau erreala. Eta guztan zait hori, como, pum, hemen nago, hemen ni mandatzen dut, eta nik esatu dena egingo da, punto. Bai. Eta ez como modu como super autoritario batetik, baina bai, en plan, zure lekua hartzen, sabes? Bai. En plan, pum, hau da. Nik esango nuke txikitan denok izan ditugula irakasleku irasko, baina ikusi gabeak, ez? Bai, noski, asko ezkutaraziak izan direnak, osea, ez que ez da erresa, esatea. Osea, hola, modu irekian eta como, ez da erresa, ez da bat ere erresa. Ez que ikasleak bagara, eta bagara inkluitzen naiz, guztio gara, ostia, gara bestaroan, zailak. Baina, bueno, gero uste dela como bilatzea ere como elkar puntu bat, eta, no se, polita da. Esan duzu, nik banekien artista bat izan nahi nuela. Bai. Nola somatzen zenuen nahi zenula, edo izango zinela? Ze, ni travesti jaio nintzen, eske argi daukat. Osea, ni txikitan beti egonez obsesionatuta musikarekin eta showarekin eta hitz egitea, osea, nire ametsa zen eguraldia ematea. Eta eguraldiko neska izatea. Claro, nire buruan zen neska, osea, ez gizon bat izin zuelako, baizik eta nik nahi nuelako neska hori izan, eta como supertal eta eguraldia eta no seke, eta argi neukan hori egin nahi nuela. Ordan zen hori, zen showa, zen musika, nik entzuten nuen, pues Lady Gaga eta hau, eta zen como, eske nik bera izan nahi dut. Goratzen dut, niretzat High School Musical izan zen super garrantzitsua. Bai, niretzat ere bai. Eske High School Musical izan da dena. Eta nik uste nuen Sharpay, eta ni txikitan esaten nuen, niri me gusta neska hau, no seke, en plan, baina no me gustaba, nik bera izan nahi nuen. Eta orduan, pues argi neukan. Txikitan, gainera beti egiten nuen, nire familiari egiten iztion showak. Osea, ni jartzen nuen Lady Mermelada bestia, dela dena, eta nire familiari showa egiten, no seke, nire familia flipatuta, claro, ni erdi biluzik. Txikita, baina, eski nintzat zen showa, nintzat entretenimendua da dena, osea, Begira, esan duzu, jaio nintzen travesti bat izateko. Bai. Iztegia oso importantea da, eta seguru nago, ikusten gaituzten artean, igual batzuk ez dakite zer den travestia. Zaluko diguzu? Bai, baina jendeak ere bilatzea interneten, Bai, Porque bada garaia ja, ez badakizu bilatu interneten, kariño, badaude 11 iturri. Baina berez travestiak gara genero adierazpenarekin jolasten dugun artistak. Jazta. Gero izan daiteke modu batean edo bestean, edo femeninoagoa, edo maskulinoagoa, edo ez da bat, edo biak, edo zer da femeninoa, zer da maskulinoa, da como hortan jolastea, ez? Baina da jolastea, da ongi pasatzea, da artea egitea ere noski, bada kriston lana. Baina da gozatzea, da disfrutatzea. Txikitan mozorroekin egiten genuen gauza bera, dela experimentatzea, dela probatzea, dela gure burua beste leku batzutan ikustea, hori bera da. Bai, igual, hori dio dana disiplina artistiko batzuekin, edo igual ja postakit, baina bai, hori da, gozatzea, disfrutatzea, eta experimentatzea. Nire ustez denok egiten dugu draga moduren batean. Osea, zu makiatzen zarenean, edo laia rapatzen denean, edo dena da draga, dena da experimentatzea, dena da, en plan, gaur nora izan nahi dut, gaur nora erakutsi nahi dut nire burua munduari. Dena da jolastea. Goazen jolastera hor hon igual zer erakutsiko diguzu? Venga, ba, goazen jolastera. Venga. Pasa dira orduan, gure begirada da soan, sedezen baina pausoan, idago nirekin nahi duzu, baina ez bazatu zagur baiti, sorry baby, lehenengo ni, eta gero nire lagunak beti. Hori noski, nire ez eduki denbora galtzen, gero ez hasi mezuak idazten, lagunen aurrean zara lotxatzen, bada garaia hasi ausartzen, zibakarra da zegin gaizki, maitasuna beti geure buruari, dantzan hasi. Bueno, Eneko, eraman hau zure etxera. Hemen gaude guztiz intimitate osoan. Bai. Eta zure sofa gainean, zure produktuekin zesan dugu jolastuko ginela, ez? Bai. Zure zerren makiatu nahi? Banago ja makiatuta. Ba, gehiago. No? Bueno, igual bai. Baina badago gauza. gauza bat orainik ez duguna aipatu, hitz egin dugu gauza askotaz, zure bizitzaren inguruan, baina ez dugu aipatu, alter ego bat daukazula.
Ez dakit alter ego den hitza proposena edo. Bueno, travestiaren arabera, uste dut dela oso esperientzia pertsonala eta bakoitzak como bere modura bizitzen duela, ez? Nire kasuan ez duk izango alter ego bat denik, porque naiz literalmente ni. Ja, egia. Makillajearekin eta peluka batekin, osea, ez dut como pertsonaia bat egiten edo, bai, osa, bitxo gurina borabak betxetzen du, dela pertsonaia bat egiten duena, eta dena dago ongi, baina bakoitzak du bere esperientzia. Ni, eske, naiz. Zarazu. Bai, beste estetika batekin, eta baina, eske berez ni naiz. Eta nola hitzen da? Albina Stardust. Bale, konta guzu pixkat nondik nora izena guzti hori. Eske, uste duk birtzetak pila bat izatea como historia bat, en plan de, pues, begira nire amona, lo que sea, baina ez, da ni naizela oso txuria, gainera naiz como, usten zet pila bat ile horia, eta no dena txuria, eta no seke, eta bine uste nuen ile hori bat, eta zetea lagun batek, diro izu albina, zan nuen, me encanta izena. Epifania. Da como, no sé, como Eurovisioneko abeslari bat de Macedonia, dolako zerbait, me fascinó. Albina. Eta hola, geltu nintzen, Albina, eta Stardust, ezki hau da, honek bat egit kristallotxa, baina da como, pues badakizu ez nera bezaroan, no, ez nago inor gulertzen, naiz estralurtar bat, no seke. Eta David Bowiek zeukan alter ego bat ditzen zela Ziggy Stardust, zela Martetik etorri zen estralurtar bat, no seketan inplan. Ez que ni naiz estralurtarra, no seke. Bale. Orduan hori bat egit kriston, auzolotxa, baina bueno, dena perfecto, enbreiziatu behar dugun hor garen, eta jazta. Hori da. Ni hortik nator, eta ja. Gaur egun betetzen dut beste izen bat jarriko nukela, baina ez dut aldatu nahi. Osea, ez dut aldatu nahi, baina orain hasiko banintz beste izen bat jarriko nuke. Eta pentsatu duzu zein? Ez dut pentsatu nahi, ze igual gehiago gustatzen zait, eta orduan regatuko naiz. Bale, gelituko gara. Ziur, pues zerbait euskaraz, olako zerbait politagoa, baina bueno, zerbait euskaraz, ze, bueno, zuk ezagutzen zaitugu, bueno, alde batetik travestizatagatik, Albina Stardust, baina zure, samarren borroka baina ez gustatzen hitza, ze ez zara borrokatzen ari, zara bizitzen euskaraz. Hori, edo saiatzen gutxinez, ez da errexena, beti euskaraz bizitzea, baina bai, saiatzen eta gutxinez zerbait eskaintzen euskaraz, ez? Eta uste dut, travestismoa euskaraz eskaintzea dela zerbait onuragarria guztiontzat, baina ez bakarrik travestismoa baizik eta honekin erlazionaturiko mezu guztiak, ez? Hitz egiten dugunean, pues igualzet generoari buruz, hitz egiten dugunean kitschari buruz, hitz egiten dugunean estetikari buruz, edo gauza guztiari buruz euskeraz hitz egiten uste dela garantzitsuena, eta ni hasi nintzen, de hecho, eskatzen zidaten. Ze ni hasi nintzenean, nire lehenengo hitzaldi izan zen guztiz gazteleraz, eta gero hitzaldi bat dragari buruz, eta eske jendeak eskatzen zidan euskaraz egitea. Ze jendeak nahi zuen, pues, bere espazioetara eta eramatea mezu hau, eta horrezker ikusi ze garantzitsua zen euskara hurbiltzeko draga eta hurbiltzeko borroka edo mugimendu guzti hau, justo Euskal Herrira. Bueno, eta bat egiten du ere hizkuntzaren normalizazioarekin, ez da? Total. Eskazkenean da hori, Euskarari buruz hitz egitea garrantzitsua da eta egin behar dugu eta jarraituko dugu, baina ere garrantzitsua da euskaraz hitz egitea. Beste gai askoren inguruan. Eta haien artean, travestismoa. Celeste Poliester. Erosi duela Heated Rivalryren liburua normal. Obsesionatuta Heated Rivalryrekin. Aizu gauza bat orain, ikusi dut fundalan hitz egin dugu honen inguruan, gero zure dekorazioa ere egongela da marabillosoa. Aipatu ditugu hitz batzuk kitsch edo maximalismoa, minimalismoaren kontra, zuk hortan sinisten duzu. Bai, gorrotut minimalismoa. Gorrotut minimalismoa, uste dut minimalismoa dela fascismoa, uste dut minimalismoa dela jendeari nortasuna kentzea, uste dut berriz ere denak igualak izatea, denak, ardi rebaino batean edo egotea, ez? Niri ze gustatzen, nire zait nortasuna izatea, bai estetikoan, bai etxean, nire zait etxe batera sartzea eta jakitea norbiziden bertan. Eta lehen amonek egiten zutena, zena hainbeste gauzatxo eta argazki, eta ikusten zuen bere historia. Eta ezer bota, hori total. Eta hori den ustez, hori pertsona baten historia ikustea, bere nortasuna ikustea. Eta nik ikusten dugu, bizitera marikoi bat, travesti bat, dena panpinekin obsesionatuta. Eske hori da nire usten zegana. Eta maximalismoan ere zure makiajean. Bai. Justo gaur igual mantxo egin noa, baina gure uste dit maximalismoa gehiago da, eta justo dragak eskaintzen duguna da hori ez, inoiz ez da gehiagi. Beti jarri ezak ez du gehiago, eta hori da fascinantea. Esango zenuke itzultzeko pixkat hizkuntzaren inguruan, drag mundua jaio zen ez, nolabait ikusgarri egin zen, estatu batuetan, ez? Naiz eta toki askotan ere bizi, baina hizkuntza ere normalizatu zen estatu batuan ordun ingelesez. Bai.
esango zenuke mundu hau ingelesez jaio zen eta ingelesez segituko den edo adibidez anglizismo asko egiten dira. Anglizismo asko egiten dira, baina edozein esparrutan bezala, ez? Bai. Gero eta globalizazioaren erruz, gero eta gehiago erabiltzen dugula anglizismoak. Ez dakit hainbeste jaio zen ingelesetik, baina bai horri eman zitzaiola como ikusgarritasuna gauza guztietan bezala. Bai. Travestismoa adibidez estatu mailan betianik egon da. Bai. Betianik egon da, eta egon dira, eta egin dute, eta adibidez Kanariar Irletan dagoen draga ere oso ezaguna da. Ni ustez betianik egon da, baina egia da, pues beti ikusten dugula kanpokoa zerbait como, ez? Wow! Eta hemengo travestismoa ikusten zen gehiago, pues, barre egiteko zerbait, humoretik zetorren zerbait, que hala zen, eta horrek ez dio baloreik kentzen, baina bai ikusten zen zerbait ridikulo edo zerbait marikoientzako zerbait bezala, no seke. Eta uste dut horregon dela akats handi bat travestismoarekin, ez? Eta bai, gaur egun adibidez, erabiltzen dugu drag eta drag artistak eta drag queenak eta drag tal, baina azkenan asko aldergatzen dugu ere travesti hitza dela hemengo zerbait, gainera euskaratua berekin, eta orduan, pues hemengo zerbait da ere, ez dut zergatik kanpotu zerbait izan behar, ze travestismoa da bizitzan betidanik egin den zerbait. Eske travestismoa guztiak egiten dugu, beti egon gara hor travestiak. Eta zure pertsonaia Albina Stardust gorpuztu edo materializatu zenetik, esango zenuke joan zela aldatzen ere denborarekin? Bai, kriston pila. Betinik izan dut, nire nortasuna nahiko markatua eta giakatzen gustatzen zedan eta zedan gustatzen. Ordan hortik joan da beti. Baina bai joan da hobetzen, esan genezake, ez dakit noren begitan, ez? Hori bakoitzaren begieran arabera, baina bai pos igual lukak landuagoak, edo hasi nintzen josten nire jantziak, hasi nintzen makillajean ere hobetzen, porque azkenan makillajean ere hobetu dezakegu. Uste dut bai, hobetuz joan zela, eta aldatzen ere, baina beti nire nortasuna. Ni oroitzen naiz, orain bere garaian publikatu zenuen, argitaratu zenuen argazki bat, egu berritan ez, jantzi marabillosorekin, hori zuk prestatutakoak, zuk egindakoa, mantentzen alde batetik basaritar jantzi hori, baina tuneatua, ez? Bai. Hori dituzitzen marabila bat. Eta bada marabila bat, sentitzen dut, eska bada marabila bat, eta kriston lan egin nuen. Eska azkenean, uste dut hori dela gaur egun asko aldarrikatzen dugun zerbait travestismotik, ez? Gure nortasuna euskalduna, baino beti eguneratua. Eske ezin dugu mantendu, nire ustez nire iritzia da, dena perfecto, baina ezin dugu mantendu tradizioa modu berean, beti. Ez badugu moldatzen egungo gizartera, pixka bat, no? Osa horretzen dut, gauza batzuk mantendu behar direla, baina ez badugu moldatzen pixka bat egongo gizartera, eske inork ez du jarraitu nahiko. Osa, mantentzen badugu oraindik ere gizonen eta emakumeen jantziak bakarrik, mantentzen badugu oraindik dantzan gizonak hau egitea eta emakumeak hau egitea, mantentzen badugu hau eta hau, osa ez bagara moldatzen egongo gizarteak dituen beharretara, eske desagertuko da, eske nik gutxienez ez dut parte hartuko. Uste hori da beharrezkoa ez, moldatzea, transformatzea egitea, beti mantentzen esentzia hori, tradizio hori, gure nortasuna, baina eguneratua. Eta, pentsatzen dut, hori guztia egiteko, adibidez bere pertsonaia berasteko, behar dituzuela ere, inspirazioak, influentziak, gaur egun, nortzuk dira, zeintzuk dira zure inspirazio iturriak? Eske dena, inspiratzen nau moduren batean edo bertzean. Baina, usten zait pila bat, nire usten zait travestietaz inspiratzea, travestiek inspiratzea nik egiten dutena. Ordan baditugu adibide zoragarriak, adibidez Jogurina Boroba, Divina Komedia, Direla Dena, Maruxak, ari dira egiten kriston lana ere, tradizioarekin, eta ordan nire aizpek inspiratzen haute niri. Eta gero beti beste artista asko, ez? Baina eski igual zait kalean ikusten duan pertsona bat, egia normalen feminitatetik inspiratzen dagoela gehiago, maskulinitatetik baino, baina ikusten dituguna, adibidez, señora, direla Dena, kardau horiekin, eta iezko txamarra horiekin, eta eski dira fantasia. Señora ezkontzetan. Bueno, eski dira tokau. Bai. Behar ditugu, nire señora ezin da hil, eta hiltzen ari da, ze berriz ere minimalismoa eta fascismoa, eta dirudila, hori jantzea leopardoa, edo jantzea begia urdina eta galtzen ari dela. Eta ezin da galdu hori mesedez. Behar ditugu senyorak. Senyorak dira, kaleetan dugun gauza punkiena. Da fascinantea. Beraiek ez dute norma jarraitu nahi. Esaten zaienean, no, jantzi behar duzu horrela eta horrela, emakume respetagarri bat izateko beraiek diote mela pela. Eta dituzte look horiek dira super barrokoak, eta ia morea eta no seke. Nire dira punka, total,
Ni geratzen ez gogoekin ikusteko zure makiajea. Ba, orduan igual esitu beharko naiz. Jauziko zaitugu, Ez dut aurreratzen. eta gero begiratuko dugu. Venga, primero. Naiz harri bitxi. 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 Harri bitxi. Harri bitxi. Harri bitxi. Harri bitxi. Bueno, Ba, prest. prest, super prest. Hori bai da, orain jetzaren, iko zara aldin. Horai Albina, bai. Ados. Bueno, beti dut Albina deitzeko mundu guztiari, zola inor ez da liatzen, eta listo. Oran beti Albina eta listo. Ah, beti albina. Beti Albina erresagoa da. Ederki. Bai. Ba, musu bat emango Bai, dizut. baina musu travestiak izan behar dira, Ah, nola. Ukitu gabe, Ados. makiaje dira. La. Eskutxoak. Ah. Hola, eta. Mua, mua. Eta, Maravilla. listo. Eta, ba, mi esker. Mi esker ekartzeagatik. zuri, zure etxeko ateak zabaltzagatik. Nahi duzuenean, etorri, eta hemen duzuen nahi duzuena museoa, nahi duzuena logela bat, nahi duzuena Edo kafe bat berriz. edo kafe bat, dena perfecto. Ederki. Baina ni ja presto berrez, cariño, así que... Ah, ba, noa. Bai. Eskerrik Mil asko. esker, Ale, Ale, agur. cariño. Uy. Ay, que se lo carga. Ay, ama.